Nola esplikatu jabetu eztenari, mapek ez dutela errealitatea islatzen. Aspaldi konturatu ginela, mapari begira muga pasa eta bestaldeko lurraldeak ez duela hain kolore erakargarria. Bueno, hoy artearen historiaren kontuan nik uste dut dela izugarrizko galdera. Badago testu bat oso interesgarria dela Griselda Pollock arte historialari feministarena, bide batez gaur irabazi duela nazioarteko sari oso importante bat. Eta zoriontzen diote mendika. Eta testua deitzen da puede el canon sobrevivir al arte a la historia del arte feminista. Eta esaten duena testu horrek da azken finean artearen ideia bera eraikia dagoela termino patriarkaletan eta matxistetan. Osea, artea bera da sistema bat hainbat pertsona kanpoan utzi dituena sistematikoki. Hoien artean emakumeak, baina baita ere mandebaldekoak ez ziren gizarte guztiak erabakiz beraiek egiten zuten sorkuntza lana etzala artea, baizik eta mendebaldekok egiten genuen azala artea, bueno, mendebaldeko batzuk. Eta bestea zala edo artisautza, edo magia, edo bueno, nahi dezuen moduan ritua, edo nahi dezuten modua deitu, ez? Definitu egin dela zer den artea, balore, burges, txuri, mendebaldeko batzuen bitartez, eta artea hori da. Orduan, berak esaten zuen azan, feminismotik zalantzan jartzen baldin badugu, mapa horretan, mapa bera hartzen baldin badugu eta esaten dugu, bueno, goazen mapa honetan markatzea beste puntu batzuk. Mapa berak kanpoan utziko gaitu berriz. Beti geratuko dira hiriburu batzuk eta gu izango dira auzotxoak, desagertuko direnak zuma pixka taldentzen dugun bezain laster. Orduan, sistema bakarra da mapa horiek deseraikitzea edo beste mapa batzuk egitea edo desmapizatzea eta beste topografia sistema batzuk bilatzeak ez direnak mapak, ez? Eta artearen historian eta artearen sisteman ikuste dut eztabaida hor dagoela momentu honetan. Lankide askorekin izandako eztabaida bat. Nire askotan gertatzen zaite esaten diatela, ja bueno, baina eske oialean egindako hori ez da artea. Bueno, zergatik ez da artea? 18. mendeko teolilari batek erabaki zuelako pintura, eskultura eta arkitektura zirela artea eta oialgintza ez. Zeinek definitzen du zer den artea? Nik historialari moduan edo egiten duen artistak esaten duenean ba nik hau egin dut eta hau artea da. Zergatik Duchampi onartzen diogu komun bat hartzea eta esatea hau artea da eta emakume bati ez diogu onartzen zeramika bat egitea eta esatea hau artea da. Hor sistemak erabakitzen du hori ez dela artea, ez? Orduan momentu honetan gauza bat gertatzen ari dena dela da artearen ideia bera kolokan jartzen ari dela. Kolokan baino gehiago kritikaren menpe jartzen ari dela eta igual onartu behar degula ez dela gauza txarra esatea, ba artea da burgesa, da txuria, da mendebaldekoa, da klasista, ba dauzka ezaugarri guzti horiek, da boteretsuek erabili duten arma bat, artea definitzen dugun moduan eta sistema horretatik kanpo gauza oso interesgarriak daude. Eta nik artea maitatzen jarraituko dut eta egongo naiz meninak ikustera eta da artela monarkiko, zentralista, baina lana gustatzen zait beste ezaugarri batzuengatik, baina kapaza naiz kritikoa izateko lan horrek dauzkan hainbat ezaugarriekin, ez? Orduan zergatik ez dugu garatzen kapazitate hori? Eta hori topografia sistema berriak ere ikitzarena iruditzen zait nahitaezkoa, baina aldi berean izugarri zaila. Orduan, ba uste dut hori dela horren guztetan izan marko egun erronketako bat. Saiatuko naiz, oza, labur, labur. Iruditzen zait, eske zailtasuna handi bat da, ez, topografia berriak eraikitzearena topografia hoietan oso eroso bizi dela jende asko. Eta orduan izugarrizko tentsioa sortzen da, ez? Eta nola Simone de Beauvoirrekin hasi gira, bukatuko dugu berarekin, esaten bukatuko dut berarekin. Ba, berak oso ondo azaltzen dulako, zein dan diferentzia genero gatazkaren eta beste gatazka batzuen artean, ez? Zaten du, ba, beltzak errez identifikatzen du txuria, zapaltzaile bezala, edo proletarioak nagusia, edo. Baina kontua da, emakumeok gizonekin daukagun harremana askoz ere konplexuagoa dala. Hau da, sistema baten eta interseksionalitatea eta hori guztia kontuan hartuta, ez, baina talde bezala eta talde sozial bezala bata gainean dago, beste azpian dago, mekanismo pila badaude, hori horrela izan dadin, kristoren violentzia dago,
Baina aldi berean, elkarrekin bizi gara eta elkarrekin eraikitzen ditugu gauzak, elkar maite dugu, laguna gera, gizarte berberean bizi gera, ez gera bizi batzuk hemen eta besteakan, ez dugu gainera nahi ala izaterik. Orduan, nola iristen da hor negoziazio prozesuetara, ez guk? Kontrako estarretik egiterakoan, da aurkezten ibili geranean, esaten gendun, liburu honen zailtasuna eta edertasuna da, kontatzen degula, zer gertatzen zaigun, maite ditugun gizonekin. Ze violentzia harreman dauden, eta nola sentitzen geran aspiratuak, maite ditugun gizonekin, eta beraiekin batera placer hartzen dugun gizonekin, eta beraiekin barre egiten dugun gizonekin. Osa ez da, esaten ari garela, daude gizon nazkagarri batzuk, mustro batzuk, ez dakit nun, eske jende ona da. Eta eske parra iten dut, beraiekin, eske divertitu iten naiz, eske kotxean juten naiz, beraiekin, eta etortzen naiz, eta ez naute jotzen, ez naute bortxatzen, ja, baina beraien topografian gabiltza, beraien bideetan, beraien velozidadean, beraiek definitzen dute zer dan literatura ona eta zer dan literatura txarra. Zer dan diario bat ez da literatura, baina gerrari buruzko novela bat da goi literatura, baina harremanei buruzko bat ez da bertxotan berdina, ez ba? Ze ariketa txapelketetan nola puntuatzen da, zer da bertxolari totala izatea, nongoa da bertxolari totala, arabar bertxolari bat izan daiteke bertxolari totala, ba ez. Gaur egun ez, gaur egungo mapetan ez. Eta da berdin, ba, ez, baina Gipuzkoar pilo bat gaude oso eroso, zentzu hortan, zentzu linguistiko horretan, ez? Orduan da, esatean aia, topografia berriak, baina karo, edo planeta bat egiten dugu aparte, edo nola egiten dira, ez hori da zailtasuna, nola egin mapa berriak marrasteko elkarrekin, nik uste dela zailtasuna eta hori dela erronka, ez? Baina ados nago zurekin, izan ere idatzi nuen azken artikuluan berrian gizon bakarlariaren inguruko ideia bat, bueno, konparatutzeko, ez? Nire bakarlari bakardade horrekin konparatu nuen gizon bakarlaria eta estereotipo bat deskribatu nuen, ez? Eta gero pentsatu nuen, ostras, eske miresten ditudan lagunak, miresten ditudan musikariak ez dira horrelakoak, ez? Baina hala ere deskribatu dudan bakarlari, gizonezko bakarlari hori, beti dakiena oso autokonfiantza handia duena, beti heltzen da lekura, hitz egiten du, norbait ezagutzen du, beti teknikaria ezagutzen du, tabernako bat, edo berez, eta ez nuen ondo adirazi idatziz, baina berez sortu zaion genio aura hori gainean duela, autokonfiantza hori ematen dio aura horrek, ez? Genifikatu dutelako, nork genifikatu du gizonezkoek, genifikatzen dute normalean, inkluso anari bera genifikatu digute, anari, emakumentzako anari ez da gizone, bueno, izan daiteke, ez dut esaten ezetz, baina hain pentsatzen dut anari, emakumeok anari beste modu baten intzuten, irakurtzen eta somatzen dugula, ez? Eta anari, bueno, eta anari bezala beste Ainara Legardon adibidez, ez? Kriston musikaria bikaina eta nola genifikatu duten, ez? Eta genifikatzeak ez da kaser ikusirik, talentuarekin, osea, talentu bera somatzen dugu emakumeok, emakume batengan, eta sororitate hori landu dugunok, behintzat, ja, inbiria sentitzeari utzi diogunok, behingoz, ez, inbiria sentitzen irakatsi digute, beti, ja, sororitate hori lortu dugunok, miresten dugu anari, eta miresten dugu Ainara Legardon, baina ez dugu genifikatzen, ez? Ez dugu genifikatzen, miresten dugu, eta kitxo, ez? Orduan, hori genifikazio hori deskribatu nuenean artikuluan kontuatu nintzen gero, de ostras, eske miresten ditudan lagun hauek, agian gaizki sentitu dira hau irakurtzean, porque naiz haiei buruz aitzen orain ez, naiz estereotipo bati buruz edo gizonezko estereotipo bati buruz, ez? Eta hori, horri lagundu nahi niola, ez? Eta bestetik, pentsatzen dut mapa, niretzat, ezagutzen ez nuen kartografia horretan, bakarlari izan baino lehen, heldu naizenean bertara eta ezagutu duanean barrutik, mapa hori, ez? Ba, erabaki dudala, bueno, totem askorekin topatu dut, neure burua, eta totem txat nituen artista asko, bat batean ezagutu dut eta konturatu naz, ez direla, eta zoragarriak direla, eta ez direla totemak.
mapak gaizki idatzita daude, ez? Eta kanpotik ez da somatzen. Eta mapak norbaitek idatzi ditu eta ia da gizonezkoen estena batean edo plaza batean mugitzen garela. Eta badira leku batzuk plaza mapa horretan ja erabaki duana ez duela egon nahi, ez dut egon nahi hor. Eta ez dakite gizon askok agian ez diote bere buruari galdetu. Batzuk bai. Ba, jakin badakik, badakit gizon batzuk esan dutela nik ez dut horregon nahi. Baina beste asko eta gizon mutil gazteak, etortzen dianak, talde potenteak ez dakitean, horregon nahi dute. Ez? Berri txarraken lekuan egon nahi dute edo Willis Drummond orain, ez? Edo, orduan, oso ondo dago alde batetik sustatzea euskal kultura hori, euskal talde horiek sustatzea erabat beharrezkoa irutzen zait, ez? Baino kartografia edo mapa horretan topatu dudana eta ez bakarrik musikan, ez orain hori berrian kolaboratzen duanetik ere, batean ikusi dut gaipotoloa dela ere, ez? Prentsa idatzian dagoen totem genifikatze joera hau, ez? Eta bertan, bertan berdin, esan nuen, bueno, ezken nik, bueno, aparteke naiz idazlea, berez ez naiz kazetaria, baino esan nuen, ostras, hemen hobe sartzea, ez? Zertarako sartu nahi dut nik hemen, ez? Hobe dugu bezalako mapa bat sortu, ez? Feministagoa eta ez da nola esan, ez? Emakumeon arteko sare bat sortu eta gero zabaldu, ez? Eta erakutsi, behitu mapa berri hau dago eskura zuen eskura eta anima zaitezte gizonak, ez? Parte hartzen, baino berezko mapa bat sortu, ez? Emakumeena ez. Guztiona, baino emakumeen bitartez sorturikoa. Ba hori, mapak ez direla, galderan hori ulertu nuen, ez? Mapak erakargarriak suertatzen diela, baino behin ezagututa lurra, ez? Ukituta, ba, batzuetan, leku batzuetan eta kartografia batzuetan ez duzela egon nahi.